Belarri Prest eta Aho Bizi. Txapak jantzita dozenaka herritarrek egin dute Euskaraldiaren simulakroa. Simulakroarekin lortzen duguna da ohitura horiek aldatzea eta gauzak errepikatuz ohiturak aldatzen dira. Saiatzean lortzen dugu ohitura hori ere bai aldatzea, ez? 2020ko Euskaraldiaren berrikuntzetako bat ariguneen sorrera izango da. Ariguneak euskaraz aritzeko guneak dira eta hemen agurainen simulakroan martxan jarri dituzte jada. Arabako lautadan 105 identifikatu dituzte. Eta gune horietan askoz errezagoa da Aho Bizi edo Belarri Prest izatea. Kide guztiek euskaraz ulertzen dutelako. Enpresak, tabernak edo dendak esaterako ariguneak izan daitezke. Mendik, eskatu duzu, kaixo. Ebaki bat, kafesne bat eta zurito bat. Venga. Eskala taberna hau adibidez. Jartzen dizu zerbait. Maiderrek eta Jonanderrek barraren atzean ere hizkuntza ohiturak aldatu dituzte. Naiz eta asko ohitura asko ez izan euskaraz hitz egitea, baina bueno. Hemen egiten dugun lan gaztea gara eta guztiok badakigu euskaraz egiten. Gaur amaituko da simulakroa. Eta bihar zer? Aho Bizi izaten jarraituko dut. Naiz eta pitin bat hanka sartzea, behintzat saiatzea.